Arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik denei. Nei hasieran eman zitzaiten kargua izan zen webgune bat egiteko. Orduan, nei eta beste talde bati, nirea zen pixka koordinatzea. Pasan genituen bizpahiru hilabete hortan, bildu genuen informazio pila bat, webguneak azkenean ematen dizun aukera da daukazen guztia sartzekoak. Bideoak direla, dokumentuak, sententziak, webgunean dago informazio pila bat, egia da liburua egiteko proposamena egin zidatenean, ni pixka beldurtu egiten duen. Eta guain, ibili bete duten egiten pasan duren, liburu batean dana sartu dugu. Azte bete duen, pixka geixo, usun gora lagurrean duramorako. Eta, pixka beldurra mantzigun, nola moztu, nundi moztu zerkendu, eta, erabaki batzuk hartu genituz, nondik kendu, eta nik uste dut liburuan gutxi gora bera esmatu gendula nola eman webgunean lagun hori noski falta dian gauza guztiekin. Nik pixka liburua nola egituratu gendun esplikatuko dizuet, nola dagoen egituratuta eta zainean pixka liburuen aurketu daitezken edukiak, ez? Guk webgunean, arrekian okan webgunean gauza garrantzitsuenetako bat, eduki garrantzitsuenetako bat, zela biktimen soslaiak. 27 eragin zituen galek, urtetan, eta biktima horien soslaiak zian webgunearen atal garrantzitsuenetako bat. Beraz, liburuan ere argizion soslai horiek eduki bat dutela toki importante bat. Beste gauza importante bat zian, elkarrizketak azkenean soslaiekin batea hori zian berriak webgunerako propio sortutako edukiak, ez? Martxelo pixkat esplikatu du, zer joatekin egin genituen elkarrizketak, Espainiako zitenak egiten zeneko fiskalak, refusiatuak, abokatuak, galen atrukatuen biktima izan dakoak, dautzago izen batzuk ematearren, Francisco Etxeberria auzi medikoa, Lasarte Zabalaren gorpuak identifikatu zituenak, Jose Manuel Pagoaga Peixoto errefusiatua, eta ez galen biktima, baina bai gerra zikinaren biktima izan dakoa, Cristian Pando abokatua, Txema Montero abokatua, hor elkarrizketa oso importantia genezkan. Bi atarroiek arroiak eta bai soslaiena eta bai elkarrizketena behar genduen zerbait oiei lotura emateko. Orduan, webgunean badago da gertakizunen kontaketa kronologiko bat garen sortu zenetik. Alegia, Espainiako gobernuak, Espainiako estatu egituretan gal sortzeko erabaki hartu zenetik, galen azkeneko atentatura arte, eta galen inguruko auzibideek eman duten jarraituten bidea arte. Hiru gozoek airikatuta dagoaz, liburuan ez doaz, alde batetik elkarrizketak, soslaiak eta kontakizunak, eta kontakizunak ari bat ematen die elkarrizketei eta soslaiei. Lasarte Zabalaren haiketa eta tortura eta haiketa espetatzen dugunean, badatzegu elkarrizketa Paco Etxeberriarena, gehi, haien soslaiak. Hola hilkatzen da, galen azken atentatura arte,